Kaixo, orain goazen ikustera batuketak eta kenketak parentesi barruan daudenean nola egiten dira. Eta hortarako post ariketa ditut jarrita, eraiketa konposatu batzuk. Lehenengoarekin hasiko gara. Du parentesi bat, ken beste parentesi bat. Orduan, egin beharko duguna izango da parentesia eta parentesia. -5 gehi 3. Ikurrak edo zeinuak desberdinak dira. Orduan, kenketa bat egin behar dugu. 5 ken 3, 2. Eta negatibo gehiago daudelako positiboa baino, minus jartzen dugu. Orain dugu, ken bat. Eta guazen ikusten, 8 ken 4, 4. Berdin? Hemen, zer dugu? Bi ikurrak, edo zeinuak berdinak, ez da? -2 eta dugu hemen ken 4, berda dela. Orduan, batu egiten dira. 6 eta ikurrak mantenduz. -6. Eta lehenengoa, bukatuko genuke horrela. Bigarrena. Dugu, 32, ken, eta hau egin behar dugu. Hau egiteko hemen jarriko ditut eraiketak. Dugu, 7 positibo, 14 negatibo eta 4 negatibo. Orduan egin dugu, 7 positibo ditut, eta negatiboa zenbat ditut. 14 eta 4, 18. Beraz, 7, ken 18, kenketa bat egin behar dugu, tataz dugu, 11, eta negatiboa, ze negatibo gehiago daude. Orduan, parentesia daudena, da, -11 parentesiakin. Eta gero dugu, hemen, ken, -4. Orduan, ken -4, jarra dezakegu ja, +4, ez da? Automatikoki, gehi 4. Orduan dugu hemen, 32 positiboa, hau, minus, positiboa, eta hau, positiboa, 3 positiboa. Orduan, batu egin bat dugu, 32 gehi 11, 43 gehi 4, 47. Eta, hori izango izateke, bigarrena. Urrengoa, dugu parentesi luze bat, ordan dugu, lehenengo kopiatu behar da, -24, ken parentesi hau. Berdingo dugu, lehenengo positiboa, hau bakarrik da positiboa, 3. Eta negatiboa zenbait dugu bi hauek. Ordan, 6 gehi 7, 13. Ordan, negatiboak 13 ditugu. Bueno, 3 ken 13, 10, kenketein behar da, eta negatibo gehiago honek, -10. Ordan, jarriko dugu, parentesi artean, -10. Hau zer da negatiboa, hau zer da positiboa, nahi baduzue, horrela jarreteke nahi badan. Ez da pauso da behar, Ez da behar, Bueno, ordan, nola, zeinuan ez baina duten, kenkete egin behar da. 24, ken 10, 14. Zer da gehiago, negatiboa edo positiboa? Negatiboa, bajatzen dugu, negatiboa. Horrekin bukatu dugu. Horrengo, hemen bi parentesi ditugu, horrengoa zein guztia. 35, ken, hau behar dugu. -7 eta -3. Ikur berdina dianez, batu egite ditut. 7 gehiru, 10 negatiboa mantenduz. 10, jarraitzen dugu, gehi. Eta hemen ditugu, -3, -14 eta -5. Iroak negatiboa dira. Horren batu egingo ditugu, negatiboa dialako. 3 gehi 14, 17 gehi 5, 22. Baina negatiboa mantenduz. -22. Hori da. Ordan, horrean dugu positiboa, hau dugu positiboa, eta hau dugu negatiboa. Bagoazen positiboa batutzea. 35 gehi 10, 45. Eta gero dugu, ken 22. Horren da, kenketa bat. 45, ken 22, 23. Eta bukatu da, beste hau. Eta azkenekoa. Hemen bi parentesi dugu, basiko geha. -8, opiatzen -8. Urrengoa, gehi -8. Desberdina delako, minus jartzen diogu baitele. Ken, tan hau kalkulatu behar dugu. Eta beti bezala. Zentzu dira positiboak, hau bakarrik. Horren jartzen dugu, 7, eta kendu behar dira zen bat, bi hauek. -3 eta -10. -13. Horren, kendu behar dira, 13. Ez da? Minusak 13 dirako. Orduan, zen badia, 7 ken 13, kenketa bat behar da, 6 eta negatiboa jartzen dut. Horren ordez, jarriko dut, -6. Horrengoa, gehi, eta hemen dugu, 16 ken 28. Horren, kenketa bat behar dugu, eta negatiboa jarri beharko diogu. Horren, kenketa bat eta negatiboa gehiago delako. Horren, 28 ken 16,
dira 12. Gogatu, beti bada hauken hau. Haundienak txikiena, balio absolutua duena. Orduan, 12. Orduan, hemen ditugu, negatiboa, positiboa eta negatiboa. Orduan ingo dugu, lehenengo positiboa batu. Bakarra dugu, orduan jarriko dugu, 6 positibo. Eta negatiboa ditugu, hau, eta hau. Orduan guazen irua batutzea. Nahi dugun ordenean, berdin dugu. Nik egiten normalean, hola ez, 8 20, eta 8 adibidez. Da, nadian, kenketak eta batuketak, nahi dugun bezain dezakegu. Orduan, 6, keno 28, kenketa bat da, bat positiboa beste negatiboa, orduan, minus aldatzen dugu emaitza, negatiboa gehiago delako, eta hartzen dugu 22. Eta erantara, bukatuko nuke, batuketak eta kenketak. Ez da tarte, agur.